Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonak badu inguru latz bat. Gisa egon behango zian, ez ditugu herri dara pasa, eta hori lotuta Iñakik eta talde bat dago Elgoibarren, eta berei ere bai gonbidapena losatu zigun, eta horrela etxetan duzen. Orduan jarraitzeko pixka bat, esango izuet, Elgoibar 1996 elkartiak zer eitzen ari dan, paneletan daukazue, pixka bat nola izan da gure lana edo, orain artekoa, lan asko egiteko dago indikan, eta nahiko genukena da, jende guztiak edo informazioa daukazuenak, edo zenidea daukazuenak, eta edo kartzelan izan dakoak, edo hildakoak, edo hori guztiak, informazioa jasotzen ari gara, eta ez hori etortzeko, ordua da etortzeko, jendea guztiak ematen dago batzeko indikan bilurra daukatela, baina 70 urte pasatu dira, eta, nik uste dut ordu da. Hasi ginen 2007an, Felix Parapanek eta hor bazekiten informazioa jasotzen ari zian, da internatu batzuk zaudela mendixan daula, eta horretikan hasi ginen, eta 2007an gabonetan, Madarixan atera gendun, hor miliziano bat, basur artean, 5 metro lur azpian zegoen, txakur bat bezala zegoen sartuta, eta izan zen hori, lurrean nagazuten, puneta baten nagazuten hilda, tirua zaukan ahotikan sartuta, eta lurran ikusi zutenean, bertako Madarixako jendiak, Omarik eta horrek guztiak, sartu zuten karobi baten, gutxienez, Belgarixan enterratu nintzaben, eta gero, 70 urte pasatu zian, eta antzagoak, hori, hildak hori, eta orduan, atera egin gendun, eta gutxienez nahi gendun, enterro duin bat ematia, eta ez txakur bat bezala dutia. Eta hori da hor daukazu bigarren panel horretan agertzen da. Eta hortikan hasi ginen, tiraka, eta aurkitu duguna, azkar esan da, hori izan da, fasista sartu zirenean, 1926ko irailaren 21ean, Elgoibarren ihes egin behar izan zutenak, azkenean 618 izan ziren, danak ez egun berean, baina dakigu hori zerrenda bat dago, Salamankako papeletatik ateratakoa, eta nola Elgoibarko exilioan egon zen alkateak, egin zuen zerrenda hori, joan zen herri batez Lekeitio aldetik eta Gernik aldetik eta bila, eta lortu zuen zerrenda hortan 618 Elgoibartar zegoela ihes egin da. Baina hortaz aparte, aurkitu duguna da, guk jaso izan dugun informazioarekin, 21 fusilatu izan zirela, gaur beste bat agertu zaigu, 22 fusilatu. Aurkitu baita ere, gero hildakoak eta kartzeletan egon zirenak, kartzela desberdinetan egon zirenak ere badaudela, beste dozena eta erdi edo euskagu, posiblete gehiago egongo dira, bai Elduezon, bai Argeles Urdemer, bai Gurzen, Martutenen, Saturranaren bertan beste batzuk egon ziren. Nahiko jende daukagu baita ere aurkitu duguna, frentean eta bombardeoetan da hildakoak beste dozena eta piku ere badaude. Depuratuak izan ziren irakasleen datuak ere badauzkagu, beste 6 bat edo izan ziren, depuratu zituztenak. Eta, hemen pixka bat gaur hori izarren argiaren pelikula honen inguruan, nahi gendu gure lehenengo omenalditxo batekin. Datuak jasotzen ari gara orain dikan, horregatik pentsatzen dugu ez dakit, amendikan urte erdi edo urte betera egingo dugula erakusketa sakonagoa, datu gehiago jasotzen ditugunean. Hoi momentuan hori da, nahi dugu jendeak pixkat ikustea baitare, eta jendea animatzea, eurak zenideak eta dakixen gauza horre guztiak ateratzeko.
Eta, bueno, hori izan, gehixenak, gure omenalditxoa egin nahi genien, bueno, gero, astu zait baiten esaten, ikusten duzue, ikur fascistak, badautela oraindik Elgoibarren, ez gera konturatzen, baina puten balin bagera Urasandiko portaletara, edo puten balin bagera, bai, inguruko Pedro Muguruzako inguruan, Karkizaon da, badaude oraindik portal guztietan eta fatxadetan eta ikur frankistak baita ere. Horrik, memoria historikoaren legearen arabera, horrek guztiak kendu egin behar dira. Guk eskatu diogu udaletxeari pare bat bider kentzeko, aber kaso egiten digun, guk kendu dezakegu, baina ez dutu nahi kendu. Nahi dugu memoria historikoaren lege hori gutxinez aplikatzea eta kentzea udaletxetan horrek. Eta, bueno, hori da, egiten ari garen lana, saiatzen gara baita ere, entrevistak eta egiten ari gara jendearekin, nagusiekin, baita ere nahi izan dugu testigantzak jaso, eta, bueno, jendea animatu da orain arte, baina gehiago animatzen den ere bai, honekin. Badakigu esaterako, Madrixakoa bezala, dauzkagula beste 8 hobi Elgoibarren, 15 bat pertsona enterratuta daude oraindikan, batzuk Amesti aldean, beste batzuk Ziardamendin ere badauzkagu beste batzuk, eta, bueno, poliki-poliki gora ez gera usartzen ere eskabadorak sartzen da jakin gabe ziurtasunez edo gutxinez, ez dakigu gaina garako Ako nibitzen, apurtu egin dezakegu edo arriskutsua batzutan, ez? Madrixakoa aurkitu gendun ziurtasuna geneukalako hortzegoela. Eta, bueno, horixe, gehien bat hori da. Eta ja, azkenik ja bukatzeko, nahi gendun pixka bat hori. 20 bat fusilatu hauei, bere omenalditxua egitea, jake, beste batzuei modan dagoen omenaldiak egitea, guk beti galtzailei egingo diogu gure omenalditxua. Eta horretarako jarri ditu 20 bat nola direnez, 20 bat izar hor jartzeko autobusea. Eta horrekin jabukatuko dugu gure egitalditxua, bai? Bale, eskerrik asko. Jarri zu. Klaus! Wie geht's, Klaus?